Entzuten duzu goizean, negar isil bat aizean. Ezker naiz eskuin aditu, bi belarri hartzen ditu. Odolak ies zainetik, lubaki giren gainetik. Mugagabean lausoa, oinazezko itxasoa. Bandoei egin gabe men, ote genezake omen, omen eratu dutenei, gure gular estu eirei. Hartu nauzunean aintzat, printzatu dira arkaitzak. Egiaren arragoa, beti da zabalagoa. Printzatu bada arkaitzak, hor erneko da zuaitza. Gertasun.